Gipuzkoar aurresku txapelketa nagusia ospatu zen pasaden larunbatean Ordizian. Ibilbide garrantzitsua eta luzea du atzetik txapelketa honek. Izan ere, gaur egun arte mutilek aurresku txapelketa izaten zuten, eta emakumezkoek soinu zaharrena. Aurten sexu bereizketarik gabeko txapelketa egin dute estreinekoz. Gaur etorriko dira 8 bat. Lehenengo izateko pentsatzen dugu ondo dagoela. Beraientzat ere aldaketa importante izan da. Dantza ezberdinak orain arte ohituta zeude, dantza batzuk egiten, agian ezain beste batzuk. Eta erronka importante izan da beraientzat eta 8 izatea ondo dago. Helburuz nagusia, alde batetik Gipuzkoako dantzak, Gipuzkoako dantza tradizionala suspertzea, eta hori izan daiteke bat, eta beste bat izan daiteke batez ere dantzariak, dantzarientzat olako motivazio importante bat ematea, bere arazoak gainditzeko, maila hobetzeko, eta hemendik dantza txapelketa honetatik pasa dira oso dantzari ezagunak izan direnak, gaur egun dantzari punta-puntakoak direnak, baita ere zuzendariak izan direnak, adibidez Jon Maia bat, Edu Muramendearaz, Mikel Sarriegi, eta nesketan ere, Izar Etxeberria, eta holakoak ere izan dira. Orduan gaur egun ikusten dugu etekina atera dela egunez egun, urtez urte, eta pentsatzen dugu aproposa dela dantzaria hobetzeko eta. Epai maila baloratuko dute, batez ere alde batetik pausoak eta nola egiten dituzten, hori markatuta dago pausoa nola egiten diren, beste bat da, ze teknika mailan, ze mailako, ze mailan egiten dituzten pausoiek, eta gero ere, bi dantza dira, konposizio librekoak, hau da, bere dantzari bakoitzak, bere dantzaren konposizioa egin behar du, hau da, pausoen nasketa, behaik egin behar dute. Ez dagoela finkatu aurretik ze pausoak egin behar dituzten momentu bakoitzean, Orduan hori ere baloratzen da, nola egin duten, badaude arau batzuk, eta errespetatzen dituzten neurrian, baloratuko dira. 8 dantzariren artean, Katerin Artola Oiartzuarrak eraman du txapela. Oso hasieran pixkat urduri, gero ja nerbioak horiek pixka jondia, eta oso pozik, gero, disfrutatu eta gusta. Bi txanda iten dira, lehenengo txandan iten da desafioa aurkez aurke, eta bigarren txandan soinu zahar bat. Eta nik nire kasuan 100 aukeratuet, eta gero bigarren txandan 8koa. Azkenean plural dena ez hartzen da kontuan, eta pausoak, erritmoa, eta hoxe hartzen dute kontuan, hasi que ez dakit. Orokorrian oso ongi sentitzen az dantzatzen, eta orduan gustaitzen az. Txapelketa hauen sortzaile eta bultzatzaile izandako Jesus Mari Garate ere izan zuten gogoan. Dantzari oso ona izan zen, dantza maisu handia, Goierri inguruko dantza talde batzuk sortu ditu berak, eta gero Euskal Herriko hainbat taldeekin ere kolaboratu du. Lehenengo bileretan parte hartu zuen gurekin, baina gero joan egin zaigu, eta hori da galdu deguna, baina merezitako omenaldi bat egingo diogu.